Gogoratu hementxe material paramagnetikoa aztertzen ari garela eta kasu partikula bat aztertzen ari gara, atomoen momentuan gelobarrekin lotutako zenbaki kuantikoa J hori bat biren deneko kasu aztertzen ari garela. Bueno, orduan ja aurretik aztertu dugu zein den Z, partizio funtzioa, baina beste hainbat gauza aztertu dezakegu. Hementxe esate baterako aztertu dezakeguna zein den energia maila bakoitzaren probabilitatea. Goratzen duzuenez, orduan bi energia mailak dira posible, dira borren magnetoia bider B plus edo minus energiarekin dutenak. Orduan bi energia maila dute zergatik, ze atomo bakoitzak spin up edo spin down egoeran egon daiteke. Orduan guk aztertu dezakegu zein den energia mailari bakoitzari dagokion probabilitatea. Eta probabilitatea adierazpen honen bitartez lortu dezakegu. Zuzenean mentxauko Boltzmannen faktoria zati partizio funtzioa. Eta, bueno, E plusi dagokion probabilitatea, E plusekin doan energien adierazpena ordezkatzen dugu, hemen txazpian dugu lortutako Z-aren partizio funtzioen adierazpena, eta hau izango denuken. E minusekin gauza bera, E minusekin ordezkatu behar dugu, eta hauek dira probabilitateak. Orduan, adierazpenak izateaz gain oso interesantea da grafikatzea, aztertzea, nola aldatzen diren probabilitate horiek temperaturaren funtzioan eta hauek irudikatzea. Esate baterako, temperatura oso bajua denean, logikoena dana da, energia bajuena duena probabilitate handiena izatea. Eta ja, temperatura handitzen denean, ja, bien ekarpenak, ja, parekatzen joango dira. Aztertu ezagun adibidez zein den E minusi, beraz, energia bajuenari dagokion probabilitatearen grafikoa temperaturaren funtzioan. Horretarako egin behar duguna hauxe irudikatu, nahi baduzu egin dezakeguna lehenengo eta behin hau pixka bat alde neurrian hori bera simplifikatu, eta simplifikatzen badugu, esate baterako zati bai zenbakitzailea eta zatitzailea zati esponentzial hause egiten badugu, orduan hemen bat geratuko zaigu, eta hemen azpian daukagu bat, gehi eber minus bi borren magnetoia bider B zatikate. Hause dugu, hau irudikatu behar dugu, adibidez T0 egiten dugunean, orduan geratzen zaiguna da, hau zati ze, eber minus infinito, beraz hau 0 geratzen zaigu, batetik hasten da, eta ja temperatura handitzen denean honek ja 0 ez du balio izango, balio bat beti positibo izango duena, orduan txikitzen joango zaigu, logikoa denez, eta probabilitatea ezin da bat baina handiago izan, eta adibidez temperatura infinito egiten denean, orduan eber minus infinito eber 0, beraz bat dugu, orduan guztira bat biren geratzen zaigu probabilitatea. Beraz honek izango du alako asintota bat biren balioan, beraz alako gauza bat izango dugu hemen asintota bat biren balioarekin. Eta gauza bera egiten badugu bestearekin, mentxe kasu honetan derrigorrez ja probabilitatea temperatura 0 denean 0 izan beharko dugu, eta egiten baduzu hori ikusten da, eta probabilitate hori handitzen joango zaigu, eta berriro asintota bat izango dugu. Beti azpian, bat biren azpian, baina asintota bat biren balioarekin izango dugu. Hori bai, bien batura batekoa eman behar du. Orduan ikusten duzuenez, hau izango litzateke joera, nolabait temperatura zer denean danak atomo guztiak egongo dira energia bajuena, baina temperatura igotzen denean, orduan ja beste maila okupatzen hasiko da, eta temperatura oso handia denean, hori bai, ze esan nahi du temperatura oso handia izatea? Temperatura oso handia izan da, truko hori edo behintzat gakoa hementxe daukagu, esponentzia honetan daukagu. Adibidez, orduan temperatura oso handia izango dugu, hementxe ikusten dugu bi energiak agertzen zaizkigu, zatiketa honetan. Borren magnetoia bider B, hori da mailarekin lotutako energia, eta zati nolabait energia termikoa, Boltzmannen faktorea, Boltzmannen konstantea, bider temperatura. Orduan daukagu gure sistemarekin lotutako energia mailak eta zatitzen daukagu energia termikoa. Orduan zer esan nahi du temperatura handia izatea? Temperatura handia izango da energia termikoa sistemarekin lotutako energiak baina handiagoak izatea. Orduan, arlo edo tarte honetan egongo gara, temperatura handia horretan, baldin eta kate hori,
energia termikoa sistemak duen energia baino handiagoa dugunean. Hau da, bestera batean esan da. Temperatura izan behar da borren magnetoia bider B zatika baino handiagoa izatea. Orduan, gure kasu honetan daukagun eremu magnetikoaren kasuarekin ordezkatu egin behar dugu eta ikusteko zer esan den temperatura handia izatea. Zer gerta daiteke ja Kelvin oso Kelvin txikiekin, ja halako temperatura handiko erregimenean egotea. Beti egongo da, sistemak duen energia mailekin egongo da erlazionatuta. Eta zer esanik ez, hementxe tarte honetan egongo gara, baldin eta temperatura, borren magnetoia, bider B, zatika, baino asko zer txikiago dugunean. Orduan, interesante da aztertzea ea zein den, zer regimenean gauden, temperatura bat ematen bat digute, aztertzeko ea temperatura handia dugunean, bajua dugunean, eta zer esanik ez, adibidez, esan dugun bezala, ez, ja temperatura oso handia denean, orduan energia termikoa, sistemak duen energia, baina asko ze handia denean, orduan energia txikiagoa edo bajua izatea ez dauka eragin handirik eta horregatik biak era berean okupatu egiten dira. Hori bai, temperatura oso bajua dugunean, orduan energia termikoa ez da nahikoa, orduan bai bereiztu dezakegula, bi energia mailen arteko aldeak eta sistemak nola ez, nahi du energia txikiena izatea, eta horregatik okupatzen dute energi bajuena okupatzen dute probabilitate batek. Energia mailen probabilitatea aztertu egin dugun bezala, baita aztertu genezakeen eraberean zeintzuk diren energia maila bakoitzan dauden atomoen kopurua, eta hori da adierazpen berdina bider N eginez. Beraz, hau dugu Boltzmannen banaketaren adierazpena, ez? Orduan, Boltzmannen banaketaren adierazpena aztertu dezakegu zein den zenbat atomo kopurua dauden energia maila bakoitzean. Adibidez, hau izango litzateke, E plus energia handiago den horretan dauden atomoen kopurua. Eta N minus honekin adierazten dugu zenbat atomo dauden E minus energia horrekin. Eta zer esanik ez, azterpena, lehen egindako azterpenarekin erlazionatu daude. Zenbat atomo egongo dira E minus energiarekin? Temperatura oso bajua denean, danak N. Eta temperatura handitzen duenean, temperatura oso handia egiten denean, N biren. Eta gauza bera azterpen berdina egin dezakegu E plus energiarekin. Temperatura bajua denean, E plus energian ez dago atomorik. Eta temperatura handitzen duenean, temperatura oso handia egiten dugunean, orduan E plus energian N zati bi atomo izango ditugu. Orduan, hementxe beraz, aztertu induguna izan da, zuzenean aplikatu dugu Boltzmannen faktorea, aztertzeko edo energia maila bakoitzari dagokion probabilitatea, edo energia mailan bakoitzean dauden atomoen kopurua aztertu ahal izateko. Berriro, oso importantea da, adierazpena izateaz gain baita irudikatzea, grafika batean irudikatzea, temperaturen funtzioa nola aldatzen den ikustea, eta batez hori barneratzeko eta zuenganatzeko funtzioiek izan ditzaketen ezaugarriak eta propietateak.